bat dabil, zazpi laguneko kuadrilla dabil, itxasontzi batean, baina zer dela eta sartu dira, eta denbora desentez gainera. Bai, adin txikiko zazpi gazte dira, irudietan ere, horregatik kontu handiz ibili behar izan gara, baina komunikatzeko, gizarteratzeko arazoak dituzten gazteak dira. Eta ikusten duzue, horko, irudietan, hortxe, ikusten den, guratzean ikusten den, untzi horretan edo goleta horretan, erten dira itxasora. Irailean irten ziren, eta ekainera arte egongo dira. Izan ere, terapia bat egiten ari dira, gizarteratzeko arazoak dituztelako, agresibidadea kontrolatzeko ere, terapia egiten ari dira, eta, terapia egiteko modu beresi bat. Beste kasu batzuetan, etxeetan, baserrietan eta badaude, ez da, propio horretarako atonduak eta orain honetan itxasontzi batean aproba egitea erabaki dute. Hala da, urdanetakoak elkarteak pentsatu zuen, normalean baserrietan egiten dira terapia hauek, eta zergatik ez untzi batean, ezta? 24 gogorra behar du, itxasontzian hor bertan, aterako dira kaira, ez da, azte burutan eta, bestela. Bai, ateratzen dira, baina oso gutxi, bai. Eta gu, bertan, 24 ordu horiek nola bizi dituzten, ikustera junginen. Zazpi dira, oso ezberdinak euren artean, zer nolako historia dauzkate atzetik? Zeren, oneraino iristeko azkenean, zerbait daramazu ez, motxila horretan edo atze? Hoi da, eramaten duten zaman. Danetatik, igual ikasketa arazoak, baita etxetan arazoak, dena delakoak, hainbat eta ezberdinak. Eta horrek, egiten du igual beraien egoeretan, beraien etxeetan sartzea dinamika batian ez dutela ikasten, igual hartzen diala, drogekin harremanetan sartzen diala, gero ez dakatela bizitzako proiektu bat finkoa, de baloriak edo... 6 hilabete dara matzazue, hasieratik zaudezu proiektu honetan. Antzeman duzu aldaketarik beraien artean? Aldaketak nabaritzen dira, espresatzen diren moduan, gauzak eskatzeko moduan, ez dakit, igual ordena edo lana egiteko moduan, edo beraien artean hitz egiterakoan, ez dakit, agresibitatea ere landuin da, nabaritzen da, baina kriston lana gehatzen da indikan, egiteko. Zer da gehien kostatzen zaien? Gehien kostatzen zaiena, beraien motivazioa lortzia. Zemuzen ematen da hori 24 orduak? 24 orduan hasieran ematen dira ondo, hasiera dalako, baina gero ja, hemen egiten zera, eta momentu onerako eta momentu txarreako, hemen barra. Ezin duzu eskapu egin, aguantatu barra. Eta, buruakin eta burua hotzerokita aurrera egiten da. Nik esperatzen nabara baino bastante gogorra, ikasle problematiko igual, da hori zer da, hori da... Klasean, aita bat modure horre beti gainen egon bihar ez egin hau, ez joan horra, ez jo... Eta, zu beraiei erakutsi baina behaien gandik ere zerbait ikasiko duzu? Nik kariño asko hartu dut azkan nienak. Historio gogorra lehen horre harrapatu dituzte, eta pentsatzen baina entzun da hor barruan 7 lagun eta, arazorik dituzten eta jendearen... Arazorik gabeko, ez? Edo, mintzat, olako arazorik gabeko jendean entzatere, pentsa, 24 orduz eta 9 hilabetez, egunero arpegi berak ikusita, gogorra izango da, ez? Beraientzat, are gogorragoat. Baina nik ustez, pixka bat, beraientzat, terapeutentzat ere hori zela, ez? Alde batetik oso gogorra, baina beste alde batetik esperientzia aberasgarria ere badela. Esperientzia ikusteko aukera ere izan genezake, ez da? Ze Angel Amigo dokumentalak grabatzen ari da bertan, itxasontzian? Bai, itxasontzian. Angel Amigo hori, ideia hori bururatu zitzaion, izan ere proiektu honen berri bazuen, baina pentsatu zuen, dokumental bat egingo dut, baina era berean azkenan bultzatzaile ere bihurtu zen. Sinistu egin zuelako proiektuan eta bultzatzaile ere bihurtu zen. Eta kasualidadea gu Baionako portura gerturatu ginenean, berari ere hainbat irudi eta hainbat elkarrizketa grabatzea tokatzen zitzaion, eta hantxe ikusi genuen. Esaten dute, gure munduan, zine munduan, umeekin eta itxasuekin pelikulak baztertu egin behar dira. Eta ni 30 urte ibili ondoren profesionetan, sartu naiz pelikula bat egiten, itxasontzi baten, eta, umiak ez dira umiak, gazteak. Baina, ondo doa. Gazteek nola hartu dute, beraien esperientzia honekin, ez da, dokumental bat egitea? Nik nola gazte problematikoekin, batez ere harreman zailak, komunikatzeko ere problemekin, pensatzen nuen igual problemare bat izango nuen hori entrevistak egiteko edo kontatzeko gauzak,
baina, bueno, denak nahi dute kontatu beren esperientziak eta problemik ez ditan. Gero gainera, dokumentala da, ez bakarrikan umei buruz, baizik eta hemen 3 talde desberdinak daude terapeutak, mundu badia, eta gero tripulazioak.